Egunon eta ongi etorri. Hauxe duzue Urubia podcastaren bigarren atala. Urdaibaiko Guggenheim museoaren inguruko eztabaida eta horrek eragin duena aztertuko dugu hilabete hontan. Izan ere, Urkullu lehendakariak museo berriaren proiektuari buruz ejandakoak eta proiektuak dituen arazoak gai nagusi izan dira azken asteetan. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren proiektu bat da Urdaibaiko Guggenheim Museoa, eta polimika iturri izan da hasieratik. Izan ere, Guggenheim Museoa edatu eta Urdaibaiko Biosfera Erreserban kokatu nahi dute museoaren beste eraikin bat. Horrek noski, hainbat arazo eta zalantza sortu ditu. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko akordio baten bidez sortutako patronatuak bultzatu du museoa, eta Guggenheim Fundazioaren laguntzarekin garatzen ari da. 2008an jarri zen abian Guggenheim Museoa zabaltzeko plana. 2021eko ekainean museoa eraikitzeko proiektuari ekin zioten, 2022an behiz administrazio tramiteak abiatu ziren eta 2022ko urrian proiektua onartu zuen Eusko Jaurlaritzak. Halere, hasieratik zailtasun batzuk izan ziren. Proiektuaren ostopo nagusietako bat kosta legea izan da. Legeak itsasotik 100 metrora baino gutxiagora eraikitzea debekatzen baitzuen. Joan den urtean, Espainiako gobernuak legea aldatu zuen. Stop Guggenheim Urdaibai plataformak ekintza bat egin zuen martxoan. Muru eta Urdaibaiko ontziolak itsasontzi bat itsasoratu eta plataformako kideek pankarta ejaldoi bat zintzilikatu zuten. Ontzielakoei lur kutsatua garbitzea eta museoaren proiektua bertan behera ustea galdegin zuten. Juan Ignacio Bidartek, Bilboko Guggenheim Museoko zuzendariak, adierazi du museoak biosfera erreserban ondorio positiboak izanen dituela. Proiektuak aurrera eginen duela iduri badu ere, ez dakigu oraino zehazki zein diren administrazioaren asmoak erreserbari begira. Datozen urteetan, zer jana emanen du gai honek seguruenik. Hau izan da dena gaurko, mil esker Urubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela, heldu den hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan, eta laster arte!